y este es el sexto disco de rancheras que hago. La gente que hace las cosas bien al final gusta, si yo no lo pongo en duda. Lo que pasa es que yo... Hasi ginen hasiera batean Bertin Osborne eta antzeko pertsonaien audioen gainean tantzakera baten bilaketan. Bilakatu zen ondoren fisikalidad maskulino batzuen bilaketan. Batetik kirol munduan fokalizatu eta hausnartu eta pixka bat sakondu nahi izan dugu, eta beste aldetikan ere aitonen munduan. Eta zaurgarritasuna, vulnerabilidadea edo pixka bat hori erakutsi eta azaldu dira batean beste modutxo hauek, hauskorragoak eta, azkenean maskulinitatea oso hauskorra. Dakagu beste estena bat gorilak etengabe saltoka ahotsarekin eta errepikakorra. Lanketa honetatik atera bat zer ikustea edo zer dan ikerketa baten jardutea. Eta benetan eman dit aukera ikusteko edo apreziatzeko ze bide egin daitekeen edo egin behar den haratago urrutiago iristeko, ez?